19. mendearen amaiera. Madril-Paris arteko 1300 kilometroko burdinbidea amaituta dago. Dena? Ez. Iberiar penintsularen iparraldean gelditzen da oraindik bukatzeko tarte txiki bat. Asterix eta Obelixen komiki baten hasiera dirudi, baina egia da. Gipuzkoako Beasain eta Nafarroako Olazti herriak ez zeuden oraindik trenez lotuta. Diligentziaz egin behartzen bidea. Aurten 150 urte bukatu ziren bi herri horien arteko trenbidearen lanak. Orduz geroztik, posible da Frantziako hiriburutik Espainiakora eta alderantziz trenetik jaitsi gabe joatea. Nik ez dut hain urruti iristeko asmorik. Gaur, Teknopolis trenean doa. Beasain eta Altsasu bitarteko zatia egingo dugu. Duela 150 urte bukatu zuten zati horixe hain zuzen. Orduan eraikitako tunel eta zubietan barrena ibiliko gara, ingeniaritza lan itzel hark suposatu zuen erronka teknologikoa ezagutuko dugu. Eta ez hori bakarrik, trenak aldaketa historikoak, sozialak eta kulturalak ere ekarri zituen. Bidaiariak trenera. Zientziaren divulgazioa helburu duen Lemniskata elkarteak antolatu du bidaia gidatu hau. Eta egia esan, azpiegitura honen historia ezagutzeak merezi du. Ez bakarrik lanaren neurriagatik edo zailtasunagatik, baita burutzeko behar izan zuten denboragatik ere. Azkarrak izan ziren, 8 urte besterik ez zuten behar izan norteko ferrokarril osoa egiteko, 640 kilometro. Hortuntikan, gaur egun arte, ez da olako azpiegitura bat egin estatu guztian. Ez da olakorik, ez da autopistak, ez da abiadura handiko trenak, olako haundie eta olako denbora laburran. Adibidez, aldegu konparau igual Madrid, Bartzelonako abekin, baina tren hori egiteko asko 12 urte tardatu zuten. Hau 8 urtetan garai hortako elementokin, orduan egia esan da, eske paregabea da obra hau. Gipuzkoako zatiaren lanak 1948an hasi ziren, ekainaren 22an, Donostian eta Tolosan aldi berean. Norteko ferrokarril guztian, zabaltzen azkena, Beasain Olazti zatia izan zen, eta horrek adierazten du zerbait. Pello Jose Aranburu historialaria da afizioz, eta makina bat liburu idatzi ditu gaiaren inguruan. Kontatu gabeazu, Aizkorri Pirinioak direla dioen teoria, ez? Hala deitzen zioten, nola deitzen zioten? Plano guztietan dago, el paso de los Pirineos. Orain egiten ari garen zatia, el paso de los Pirineos. Eta hori zegoen zentroa, Ohartzutan. Ohartzutan haientzako Pirineoen bustan bat, jarraipen bat. Haiek dionean, lanak zuzendu zituzten ingeniari frantziarrei buruz ari da, Aranburu. Teknologikoki bere zailtasunak izango zituen honak, ez da? Zailtasunik handienetako bat, altura. Itxasoarekiko altura, Beasain zeban 160 metrora, eta zehok, orduan da baina bai, goiztek aldatzen. Eta Otsaurte berriz 600 metrora. Orduan, trena igo behartzean, zuzen, aldan zuzenena. Jende asko harritzen dio igual, ez zula hartu trenbidea bide zuzenena, Beasainetik Altsasura, baina gogoan eukin behar dugu trenak ez dutela errex aldapak jotzen. Trenaren abentaia handiena da bere erruberak burdinezkoa dietela, errailak ere bai, eta orduan bada patinatu bezala indar gutxikin, irrista egiten du trena, eta asko aldezu mugitu karga asko indar gutxikin, o proporzioz, ezta? Eta orduan, klaro, nahi badezu Beasainetik hilo Altsasura, ezin dezu zuzen hilo karretera bezala, zehati aldapa oso gogorra da. Gogoan ukin behar dugu, karretera normala da ikustia, 106ako rampak. Trenan 102, ja da, turmal eta iotzia. Eta horregatik zeharbidea. Urola Bailara, Oria eta Deba Bailarak baino garaiagoa da, eta hala, orografia baliatuz, trena gai da ia 500 metroko aldea 102ko muga hori gainditu gabe igotzeko. Lehen geltokia Ormaiztegi.
Hasierako proiektuan trenbidea Bailararen eskuinaldetik joatea zen plana, baina lurra ez egonkorra zelako zubi bat eraikitzea erabaki zen. 150 urte geroago, abiadura handiko trena joango da orduan baztertu zen ibilbidetik, teknologiak aurrera egin duenaren seinale. Baina orduan ere ez ziren atzera gelditzen ingeniaritza kontuetan. Piezaka egin zuten zubi hau Parisen, gero, ekarri eta puzle bat bezala montatu zuten zubia Ormaiztegin. Eiffel dorrea egiteko erabili zuten teknika bera erabili zuten zubi hau egiteko, baina 30 urte lehenago. Bietan erabili zen teknologia rematxatzea edo roblonatua izan zen, hau da, burdinazko piezak errematxez lotuta daude. Barrutik geruza gehiago ditu zubiak, erresistentzia areagotzeko, zubiak zubiaren barruan nolabait esatearren. Harri horma edo manposteriazko zutabeek konpresioa ongi jasaten dute, eta altzairuak malgutasuna ematen dio zubiari. Dena pentsatuta dago. Ikusten dena baino agian, ikusten ez dena da zubiaren kasuan garrantzitsuagoa. 20 metroko zimenduak daude lurpean, egitura osoa sostengatzen. Gerra zibilean moztu eta gero, porlanezko zutabeak erantsi zizkioten. Berreraikitze prozesuan beharrezkoak izan zian, ze bestela gisa hortako zubi bat ezingo zen berreraiki laguntza hori gabe. Eta bestetik baita ere, tren trafikoa asko igo zen eta lagundu intzuten horiek zubia behar bezala eusten. Hortik aurrera, 95 arte tren zubia martxan egongo da, trenbide saria lotuko du honek, eta 95 segurtasun neurriagatik batez ere itxi ingo da, 151 urtez martxan egon ondoren, eta gaur egun igaroko geran tren zubia berri egingo da. Eta ez behar bada inpolita, baina... Ziurrenik bai, argitetoniko... balio du zubizarra ikusteko. Bai. Zumarraga pasata, paisaia are menditsuagoa bihurtzen da. Aizkorri gertu dago, eta tunelak geroz eta luzeagoak dira. Gogoan eukin behar dugu, trena eraiki zenean, Gipuzkoan ez zeola tunel bat erez. Tunel bakarra zan, San Adrianeko tunela, gaina hori tunel naturala da, ez da gizonen eskuseina. Eta orduan, derrepente etortzia frantzesonek eta egitia Gipuzkoan zehar 14 kilometro tunel, trena daka gutxi bera 100 kilometro, orduan 114 tunelak ziren. Hori izan zen harrigarrian. Luzena hauxe da, Oazurtzako tunela, edo tunela handi izenez ere ezaguna inguru hauetan. 3 kilometro pasa ditu, eta 20 urtez Espainiako luzeena izan zen, pajareskoa egin zuten arte. Baina tamainaz gain, eraikitzeko modu ere izan zen harrigarria. 9 zulo egin zituzten mendian behera, vertikalean, sakonena ia 250 metrokoa, eta gero ezker eskuin hasi ziren tunela bera zulatzen. Horretarako garaiko puntako teknologia erabili zuten, Alpeetako tunelak egiteko erabilitakoa bezalakoa. Zulatzaile pneumatikoak edo lurrin makinek mugitutako dibidietak edo kabrestanteak, jendea naiz makinak hodietan gora eta bera, igogailu batean bezala mugitzeko. Tunel barruan zabalgune batzuk ere baziren, langileak otorduak egin edo atxeden hartzezaten. Estalita gelditu dira tunelak berritu hala. Eta tuneletik irten aurretik, asko esateko hastia ematen baitu zeharkatzeak, gezurra da, obra zuzentzen zuen ingeniariak, bere buruaz beste egin zuela, bi muturrek bat egin ez zutelako. Historia urbana, leyenda urbana hori bai, beti kontatu da hori, baina ez da egia. Tunel hori oso obra bikaina izan zen, obra galanta, eta gainea bere garaian eraiki zuten, eta plazoak inkluso beren epea bete zuten problema gabe.
Nik zer pentsatu ematik gauza batean. 17.000 biztanle bizi ziren bailara baten, bapatean 10.000 lagun etorri dituen lanea kanpotik. 10.000 persona, kanpokoak, 1000 tarten italiarrak, Piamonte eta Aostatik etorritako, beste batzuk frantsesak, eta hauek ziren tekniko espezialistak tuneletan eta gauza guzti hauetan. Bapaten jarri gaitezen gizarte itxi bat, nekazari gizarte bat, eta baten 10.000 persona kanpotio beste hizkuntza bat hitz egiten, eta baten kanpamentutan. Esan dezagun izango zala nolabait, oesteko pelikulatan ikusten danen estilokoa ez, trena nola erekitzen zan, da herrik antolatuta horren inguruan, da. Beasain eta Olazti lotzeaz gain, zati hau zabaltzeak ondorio asko utzi zituen. Bitxiena agian, soinu diatonikoa edo trikitixa ekarri zutela trenbidean lanean ibili ziren italiarrek. Sakonagoak, Gipuzkoako gizartea aldatu zuela goitik behera. Goierrin adibidez, terrena etorri aurretik, Ataun eta Zegama ziren herririk handienak. Urte gutxira, Beasainek eta Ordiziak kendu zieten leku hori. Aldaketa gehiago, terrena eta industrializazioa eskutik etorri ziren. Ia batera, 3 urte lehenago piztu zituzten Beasainen Gipuzkoako lehen labe garaiak, gerora kaf bihurtuko zirenak. Bistan da, terrenak historia aldatu zuen. Hemen bukatzen da bidaia, baina itxoin, Teknopolis ez da oraindik amaitu eta tunel historikoak zeharkatu ditugu. Eta jarraian, oraindik estreinatu ez den tunel bat bisitatuko dugu. Horrela egiten da tunel bat, 21. mendean.